Kaixo, gaur Jontzikin antzerkia egingo dizuegu. Ni Odozio naiz eta antzerki honetan kontalaria ama eta katua izango naiz. Kaixo, ni Luzia naiz eta antzerki honetan maitagarria eta astoa izango naiz. Kaixo, ni Gora naiz eta antzerki honetan Jontzikin izango naiz. Kaixo, ni Mar naiz eta antzerki honetan Ata eta Txerria izango naiz. Bazen behin Jontzikin eta ama etxean zeudela. Jontzikin ez jan eskuekin, jan labana eta sardezkarekin, etorri oraintxe bertan. Baina eskuearekin daude gozuagoak. Ez, etorri. Sartu gainerara! Sartu! Sartu, Jontzikin! Ez! Nahi dut izain zikina! Ez! Jontzikin, joan zure logelara! Kaixo, Jontzikin. Zuk joan kanpora eta nik zure logela garbituko dut. Eta joan zure anaiaren bila. Nik ez daukada anaiarik. Bai, ateratzen bazara kanpora ikusiko duzu zein den zure anaia. Bale. Miau, miau! Kaixo, zuzara nera anaia? Ez, ni beti dutxatzen naiz eta ilea garbia daukat. Joan hemendik. Kuak. Kaixo, zuzara nera anaia? Ni beti dutxatzen naiz eta zu ordeaz oso zikina zara. Zuzara nera anaia? Ez, nik oso garbia naiz. Eta zuk oso zikina joan hemendik. Anaia, etorri lokatzetera jolastera. Nik ez nahi zure anaia? Bai? Nik ez nahi zure anaia, ez! Zure logela garbia dago, zer pasatzen zaizu? Nik ez nahi dut izan txosiaren anaia. Zer nahi duzu, nerekin etorri eta garbia izan ikasea edo txerriarekin joan eta lokatzetan egon? Zurekin! Ala!